Bideokamera analogikoa edo digitala eta etxeko bideo irakurgailua ere erabil daitezke irudiak lortzeko. Izan ere, irudi analogikoak ordenagailura deskarga daitezke bideoa atzemateko txartel baten bitartez. Horrela, irudi analogikoak irudi digital bihurtuko ditugu. Eskaner baten bitartez edozein agiri dela argazkiak dituena dela idazkiak soilik dituena digitalizat daitekeela badakigu. Eskanerra ordenagailuarekin harremanetan jartzeko koneksio elektrikoak eta software bat aski direla ere badakigu. Baina oraindik ez dakiguna zera da eskanerren ezaugarriak galde batetik eta kopiak egiteko zer egin behar den bestetik. Az gai bada Ikus ditzagun eskanerren ezaugarriak zein diren, gure argazki digitalak lantzerakoan modu sortzailean erabilea alizateko. Eskaner baten kalitatean eurtzeko, bereizmenari begiratu hoi zaio, hau da, pikselak edo puntuak irakurtzeko duen ahalmenari. Balio hori azbeteko puntu kantitatea kontuan hartuta zehazten da. Datu horri, eskanerraren bereizmen optikoa, edo bereizmen erreala ere, esan oizailo. Horrela ba, eskuliburu batean, eskaner batek azbeteko irureun bider seireun puntuko bereizmenaz digitalizatzen duela irakurtzen badugu, zera ulertu behar dugu. Azbete horizontal bakoitzean, irureun, puntu irakurtzen dituela. Eta azbete vertikal bakoitzean, zeieun. Esan beharrik ez dago. Eskanerraren bere izmena zenbat eta undiagoa den, orduan eta undiagoa izango da, ark irakurritako irudien kalitatea. Aldi berean, irudiaren kalitatea zenbat eta hobea den, orduan eta undiagoa izango da, ura gordetzeko beharko den fitxategia. Kasu horretan, bi elementuak eskanerra eta ordenagailua elkarlanean aritzen direnez, kalitatearen parametroek sistemaren errendimenduan izaten dute eragina. Izan ere, eskanerrak denbora gehiago beharko du bereizmen handiko irudi bat irakurtzeko, bereizmen txikiko irudi bat irakurtzeko baino. Horrezaz guztiaz, gainera, kontuan hartu behar da Irudiko puntu bakoitzaren kolore sakonerak ere zerikusi zuzena daukala artxiboaren tamainan Beraz, bere izmena eta kolorearen sakonera dira irudia gordetzeko beharko den artxiboaren tamaina argitzen duten parametroak. Tamaina kalkulatzeko zera egiten da? Bit kantitatea berdin irudiaren zabalera, bider, irudiaren altuera, bider, bereizmen horizontala, bider, bereizmen vertikala, bider, kolorearen sakoneraren sortzirena. Esaterako, amairu bider amabost zentimetroko argazki bat, azbeteko irureun puntuko bereizmenaz, eta hogeta biteko kolore sakoneraz, eskaner baten bidez digitalizatu nahi badugu, zenbat bit beharko ditugu izan libre ordenagailuan? Kalkulua egiteko, lehen datu guztiak neurri unitate berean jarriko ditugu. Argazkia zentimetrotan daukagu dagoeneko, baina bere izmena azbetekotan. Beraz, zentimetrotara aldatzeko, irureun puntuak 2,5 zatitan banatuko ditugu bikoma berrogeita amalau baita, azbetekoaren neurria zentimetrotan. Eunda emezortzi koma amaika beraz, bai bereizmen horizontalaren zat, bai bereizmen vertikalaren zat. hala ala agintzen baitu. Bit kantitatea, berdin, amairu bider, amabost bider, eunda amazortzi, bider eunda ama sortzi, bider hogeita lau, zati sortzi. Eragiketaren emaitza, hause da, sortzi milioi, eunda berrogeita bost mila, bost eunda berrogei bit. Kilobit batek, mila eta hogeita lau bit daukanez, eta megabit batek, mila eta hogeita lau kilobit, goian lortuko dugun emaitza, mila eta hogeita zatitan, bi aldiz zatitzen badugu, azbeteko irureun puntuko bere izmenaz, eta hogeita biteko kolore sakoneraz eskaner baten bitartez, atzemandako amairu bider amabo sentimetroko argazki batek, zazpi koma, 6 megabiteko fitxategia beharko duela ordenagailuan ikusiko dugu. Eskanerrak digitalizatzen ari den irudiaren argi aldaketak grabatzeko duen ahalmenari esaten zaio gama dinamikoa. Ezaugarri hori, zerotik laura doan eskala logaritmiko batean neurtzen da. Eskala horretan, zuri garbia zero da. Eta laua, beltz izateko oraindik falta zaion tonu oso ilun bat. Dena dela, guri jakitea interesatzen zaiguna zera da. Eskanerraren gama dinamikoa zenbat eta handiagoa den, orduan eta kalitatea handiagokoak izango dira arekin digitalizatutako irudiak. Eskanerren optika eta mekanismoak eta irudien kopiak egiteko erabiltzen diren programek zarata deitzen den efektua sortu ohi dute. Zarata hori, artxiboan kolorea aldatuta daukaten pikselak sartzean sortzen da. Pantailan daukazue, zarata deitzen denaren adibidea. Eskanerrak erabiltzeko programa guztietan aurkituko dugu zarata ezabatzeko funtzioa. Funtzio horren bidez, efektu itxusi hori iruditik ezabatzea lortzen da. Jakina, Eskanerraren kalitatea zenbat eta handiagoa den, orduan eta eraginkorragoa izango du zarata ezabatzeko funtzio hori. Eskanerrari zenbateko bere izmena eskatu behartzaion jakiteko, lortu nahi dugun irudia zertarako nahi dugun jakin behar dugu lehenengo. Oroar, bereizmena eta irudiaren azken erabilera loturik daude. Irudi bat digitalizatzeko erabiliko dugun bereizmena, zehatz mehatz kalkulatzeko, onako formula hau erabiliko dugu. Eskaineraren bereizmena berdin, erabiliko dugun imprimagailuaren bereizmena, azbeteko puntutan emana, bider, kopiaren zabalera, zati jatorrizko irudiaren zabalera. Esaterako, amar bider ama bost zentimetroko irudia, ama sortzi bider rogeta lau bilakatu nahi badugu. Esan beharrik ez dago, haunditze bati buru zari garela. Beraz, imprimagailuaren abaino bere izmen haundiagoa eskatu beharko diogu eskanerrari. Bestela, irudi digitalizatua kalitate eskasa izango du. erabildezagun bada, lehenago aipatutako formula Formula aplikatu eta lortutako emaitza, laureun eta laurogei da. Beraz, eskanerrari aldeko laureun eta laurogei puntu egiteko agindu behar diogu. Hori egin da eta gainerako aginduak eman eta gero, irudia digitalizatzeko moduan izango gara. Ona hemen beste adibide bat. Negatibo bat. Hogeta mar bider berrogei zentimetroko tamainako irudi bilakatu eta paperera aldatu nahi izan ezkero, zer egingo dugu? Azteko, jakin behar dugu, negatiboaren tamaina. Hogeta lau, bider, hogeta amasei, milimetrokoa dela. Erabil dezagun formula. Formula aplikatu eta lortutako emaitza iru mila eta hogeita amairu da. Beraz, eskanerrari horri aldeko iru eta hogeita amairu puntu egiteko agindu behar diogu. Hori eginda eta gainerako aginduak emanetagero, irudia digitalizatzeko moduan izango gara. Profesionalek zera esaten dute. Gutun bat edo idazki bat eskaner baten bidez kopiatu nahi badugu, horri aldeko berreun puntu egiteko eskatu ahaltzaio eskanerrari. Web horriko irudia bada, laro gehi amar puntu. Irudia bada, inprimagailuaren bere izmena, eta pelikula negatiboa bada, formulak agindutakoa. Eskaner bat erosterakoan hainbat galdera egin behar diogu geure buruari. Zer tamainako azalera beharko dut opakoentzat? Zer tamainako azalera beharko dut gardenkientzat? Zenbateko bereizmena erabiliko dut? Nolako gama dinamikoa eskaintzen dit? Kalitate honeko softwarea aldut? Galdera horiei guztie erantzunez gero, behar dugun eskanerraren ezaugarriak izango ditugu.